Akordatzen naiz nola ekarri zintuzten gurasoek lehen egunean bilbil eginda. Akordatzen naiz nola jateko orduan, lotarakoan, kanporako atea irekitzerakoan, asmatzen nuen etxekoekin akordatzen zinela. Eta une batez, guri begiratu ondoren, barretxo bat itzultzen zenigun, ikastola zure etxetzat hartuta. Akordatzen naiz, zure lehen hitzak nola puztu gintuen, eta nolako harreta jartzen zenuen hizketan ikasten, zure lehen urratsak ematen, eta zutik aurreneko txaloak ematen, zein zoriontsu sentitzen zinen. Eta nola, kuriketan bezala, ez dagoena, deskribatzen eta kontatzen erakutsi genizun. Zuei begira ikasi dugu ikastolan, adi egotetik sortzen dela adimena. Adimena gorputz osoaren ahalegina baita, eta edozein asmok ere gorputz osoaren asmo eta gogoa behar baitu. Zuekin partekatu dugu euskaraz hitza, zuekin partekatu nahi dugu euskaraz bizi hitza. Hainbestetan ukitu zaituztegu, hainbestetan ikusi zaituztegu jolasean, festan, mozorroturik, dantzan, non geuk ere, geure aniztasun propio eta naturala hobeto ikasi dugun. Eta orain, munduraterako zaretenean, gure asmoak eta zuenak itxatxita doazela iruditzen zaigu. Eta badakigu zuen asmoei ekiteko gauza zaretela, zuen buruari eta gogoari adi egoten asmatuko duzuela. Eta mundua ulertzen eta munduan bizitzen asmatuko duzuela.